Muy buenos días a todos. Gracias, Eva, por tu presentación y gracias también a Eskerrik asko aurkezpen horregatikan eta eskerrik asko Gloria ona gonbidatzeagatik. Ideia batzuk ekarri ditut, Quisiera compartir con todos ustedes. zuekin partekatu nahi Me siento ditudanak. incómodo porque Albert ha hecho una presentación brillante. Bueno, Albertek aurkezpen bikaina egin du Ebak ere bai, baina, ekarri dudan ia guztia desmontatzen duen esaldi bat esan du Albertek. Berak esan du, arazoa ez dela erantzun zehatzak lortzea, baizik eta galdera egokiak egitea. Ez dakit galdera asko eragingo ditudan, baina erantzunen bat badu, eta barkatuko diazu, Albert, hori da partekatu nahi dudana. Etorkizuneko talentua eta fidelizazioa horretaz hitz egin nahi dut. 3 puntu ditut hor, zer da talentua, nola definituko dut enpresen beharrei erantzuteko. Baina hautagaiak ere entrenatu behar ditut, prestatu behar ditugu, jakin dezaten zeren bila gabiltzan. Zein da testu ingurua talentuari dagokionez, enpresentzat bilatzen dugun talentu hori, eta hirugarrenik, ez? Nik ez dut inor atzeman nahi, ez? Atxikitu nahi, ez zait interesatzen. Hori ez da hitz gakoa, hitz egokia. Horretara iritsiko gara eta horretaz hitz egingo dugu. Talentuaren eta enpresen beharren arteko hori aurkitu nuen 1998, psikologo klinikoan nintzen, eta orduan enpresa baten hautapen prozesu bat gidatzeko eskatu ziaten. Inoiz zenuen egin, baina ekintzailean nintzen eta orduan aurrekontu bat aurkeztu nuen eta proiektu bat. Eta horrek nire bizitza profesionala aldatu zuen. Proiektua emanien, Ramon Barrio ari begira geratu zen, baina mai gainean jarri zuen eskua eta bueltatu egin ziren. Eta esan zidan, Esteban, honek funtzionatzen du? Baietz erantzun nion. Eta orduan esan zidan, egintzazu? Begiratu ere egin gabe. Egintzazu, enpresan, nahi duguna da, gauzek funtzionatzea. Eta hori da gaitasun bakarra talentuari dagokionez. Alegia, gauzak egitea, lortzea. Eta emaitzarik ez badago, ez genioke talentu horri erreparatu behar. Ze talentuak ekarpen bat egiten du. Hori da garatu nahi dudana. Bigarren kontua. Pixkanaka ikasi dut urte askoan zehar, hautapen prozesu horietatik. Lehen hori duela 35 urte gertatu zen, baina bidean zertxo bait ikasi du. Zer nahi dute hautagaiek? Retribuzioa, segurtasuna, garapena, giro bat, aitortza. Hautagai bakoitza bezero bat da, ez bakarrik enpresa, ez? Haren beharrari ere erantzun behar diezu. Matrimonio bat bezala da, ez da bikote bat bezala da. Elkarrengandik behar dutena, lortu behar dute enpresak ere nahi du zerbait, produktibitatea, implikazioa, fideltasuna, txertatzea, integrazioa, garapena, aldaketarako gaitasuna, hori zaila izan da, eustea nahi du eta aurrera ateratzea. Zer lotzen ditu baina bi mundu horiek? Zer egiten du matrimonio horrek edo ezkontza horrek etorkizun bat izatea? Dene gauza bera nahi izatea. Emaitzak nahi baitituzte bi aldeek. Eta emaitza horiek lortzen ez baldin baditugu gauzek ez dute funtzionatuko. Talentuak dira emaitzak. Eta hori da bilatu behar duguna. Batzuk, baino argiak izanik, ez baita zaila, horrela definitzen dute talentuaz. Baliabide urri bat, ez da, gaitasuna dituzten pertsona batzuk emango dutenak, balio bat ekarriko dutenak, horrelako emaitzak. Testu inguru jakin batean gainera zergatik gaitasun ezoikoa dituzelako arrakasta lortzeko. Eta hor, hautagai baten jarrera da garrantzitsua, eta nik uste dute zerbitzu publikoetatik ekarpen bat horri egin behar dugula, adibidez lanbidek, ez da?
etorkizuneko talentu hori hautagai hoiengan jarrera egokia aurkitzea, ezta? Handi nahiak izatea eta emaitzak lortu nahi izatea. Enpresaren izgakoa horixe da, zer ekarpen egin dezaiokezu nire enpresari eta alderantziz. Nik zer eman dizazuket profesional zaren aldetik. Eta arrakastaz hitz egitea ematen du, oso jankia dela, losers, winners. Beraz, lortzaile bat da hasi duen lana bukatzen duena, ez lan egiten duen norbait. Hau da, ez zait zure ahalegina, zure konpromisoa interesatzen, ez zure lidergoa, ez zure lana. Ez zait ezertxo ere interesatzen. Ez baldin bada zure lana bukatzen duzula, horria pasatu behar duzu, horretarako. Zer da lortzaile bat? Lana amaitzen duen hori. Lana amaitzen duena. Eta hori da helburua. Hautagai, konbentzi nazazu, lana bukatuko duzula, lortzailea zarela, eta horren galdetuko dizut ze beste gaitasun batzuk dituzuen. Laguntzen dizutenak lana garaiz bukatzen, modu txukunean, irizpide egoetikoak respetatuz, bide zidorri gabe. Orain bai, ajolako zait zure gaitasuna, baina gauzak bukatu egin behar dituzu, eta bestela elkarrezketa honek ez du zentzurik. Zer jakin behar da amaitzen inguruan? Emaitzik gabe, hauzitan jartzen da gure bizi iraupen gaitasuna, pertsona eta antolatzaile gisa. Eta nire iritziz, nire esperientzian, kualitatiboak mugatzaileagoak dira etorkizuneko errendimenduetarako kualifikatzaile baino. Kontuz, epe laburreko arrakastekin, baldintzatu egiten ditu etorkizuneko politikak, edo zer gauzak ez du balio emaitz balortzeko. Duinak izan behar dugu, etikoak balioak errespetatu, eta kontuz arrakastarekin. Arrakasta batzuetan estarki bada, imperfekzio guztiak estaltzen dituena, eta kontuz porrotarekin. Etorkizuneko arrakastaren hazia baita, hau da, ez da porrota ospatu behar, ez diogu ere beldurrik izan behar, baina ikasi egin behar da porrotetik eta aurrera egin. Eta goiko triada, talentua da izatea emaitzak lortzea. Eta horrek eraman behar du detekziora, fidelizazioa egitera. Zer behar dugu etorkizunerako? Zer behar dugu etorkizuneko talenturako? Hard kompetentziak, gaitasunak eta batzuk hautatu ditut. Segurenez zuek beste batzuk izango dituzue kontuan interesgarriagoak. Digitalizazioan teknologia guztiak. Baina ez ditu nire atera, ez bat duzu, ez badakizkizu hizkuntzak, ez bazara testuinguru berriak ulertzeko gai, edo ez bazara aniztasunean lan egiteko gai, ez badago mugikortasuna barruan eta kanpoan, eta sinergia ez baldin badago. Beraz, desberdinak lagundu egin behar du, eta gauza berriak sortu. Eta soft skill delakoak nik uste dut intemporalak direla. Hau da, Ebak duela minutu batzuk esan du eta arrazoi askorekin, guk ematen ditugun aholkuak etorkizunerako kasu askotan, onak dira edozen garaitarako. Ikasi taldean lan egiten, zer ematen duzun, segi ikasten, konprometitu, ez dut pertsona motibatu bakar bat ere, ez dut motivazioa interesatzen, nik konpromisoa nahi dut. Motivazioak funtzionatzen duen bitartean. Eta errendimendua erortzen da, motivazioa erortzen denean. Baina konprometitzen den pertsonak bere hitza eman du. Eta bere hitza ematen duen pertsonak bete egiten du. Hori da konpromisoa. Motibatua egon edo ez. Horretarako beste lidergo bat behar dugu, baina baita ere gurea. Gure burua lideratzea. Eta jarrera positiboa, optimista. Erronken aurrean asko izango dira, baina optimismoa behar dugu aurrera egiteko, horrekin guztiarekin. Ezin dugu 19. mendeko pentsamoldeekin lan egin.
hogeita batgarren mendeko enpresarentzat, baina hala ere antolakuntza pentsamolde berberarekin sortzen ditugu, 19. mendeko pentsamoldearekin. Irisgarriak izan behar dugu, egitura osora, eta Ebak erakutsi duen bezala lan hibridoa ere behar dugu, aurrez aurrekoa eta urrunekoa, baita ere nola lagundu pertsonei lan egiten, berrikuntzarekin, teknologiarekin, sarean, eta konbensazio sistema justuekin eta orekatuekin eta ekitatiboekin. Baina talentu onena hazi hutsa besterik ez da. Berdin du zer erabiltzen duzun horretan, baizik eta ez baduzu testuinguru egokian jartzen, hazi hori hil egingo da, eta testuinguruan lan egitea, eta nire naiz nekazaria, berdin duze hazia duzu, baina lurra txarra bada, ez duzu uztarik lortuko. Eta lurra organizazio batean kultura da. Eta parte hartze moduak izan behar ditu. Hau da, kultura bat sortu behar da eta garatu egin behar da. Eta batez ere konfiantza landu behar da. Garapenarekin postuan, birziklatzearekin beste postu askotan, propositoarekin, asmoarekin, bizitza askoz ere lana gehiago izan behar du. Horregatik, sekula ez dut pertsona bakar bat hautatu enplegu bat nahi duenean besterik gabe. Ez zait interesatzen. Nik hautatzen ditut lan bat nahi duten pertsonak. Enplegu bat dutenak. Eta bilatu egiten du talentua. Baina ez enplegu hutsa nahi dutenak. Orduan ez da interesgarria. Propósito, ética y valores, no vale cualquier cosa. Hay que ser digno, hay que ser transparente, hay que ser con una comunicación clara. Komunikazio argia eman behar da. ¿Qué nos va a diferenciar como organizaciones? Zer bereiziko gaitu antolatzaile edo antolakuntza gisa? Teknologia bereizia izan dezakegu, makina bereiziak izan ditzakegu, baina nola kopiatzen da giza talde bat? Nola kopiatzen da kultura bat? Nola kopiatzen da giro bat? Nola kopiatzen da talentua? Errepikazina baldin bada. Hori suntsi ezina da, zaintzen baldin badakizu. Nola egin dezakegu? Asmoa izanez, negozioak saiestuz eta enpresak izanek, pertsonaren balioan oinarrituz, aitortzen dut. Estoy harto, no quiero comunicación. Baina nik ez du komunikazioa nahi dut entzutea, eta ez da gauza bera. Ez da gauza bera. Eta enpresetan ez da entzuten. Ebak horrela dio eta horrela izan behar du. Zer motibatzen gaitu eta zer desmotibatzen gaitu? Gizaki guztiei gertatzen zaigun gauza bada. Ematen du ikerketek esaten dutela, jendea alde egiten duela ez diruagatik. Baizik eta kultura desegokia dagoelako edo harreman desegokia dagoelako goiko goragokoekin. Zerbait egin dut. Nik ez diot jenderi eutsi nahi, ez diot nire bikotekidearen nirekin egotea behartu nahi. Nahi dut nire bikotekidean nirekin egon nahi izatea. Eta ez bat duzue diferentzia ulertzen, alperrik da. Lau gauza mantentzeko besterik gabe. Tienes que merecer que la gente, el talento, quiera estar contigo. Talentuak zurekin egoteko nahi izan behar du. Zuk gauza bera fabrikatzen batezu, egoera beretan, prezio berekin, horietako merkatuetan, zergatik talentuak fijatuko da zugan. Horregatik, zaindu zure erreputazioa. Zure enplegatuek, zure hornitzaileek esaten dutena garrantzitsua da. Bigarrenez, zer ari dira onenek egiten talentua fidelizatzeko? Jendeak proiektuan jarraitu dezan. Borroka egin dezan proiektuan jarraitzeko, jendeari entzun. Hau da, dirusari politika egokiak ez bakarrik orduen kuantifikazioa, baizik eta justizia eta ekitatea erabili. Giro egokia, inklusiboa sortuz, malgua, teknologia eta metodologia modernoagoak erabiliz. Eta erakutsiz, pertsonaren balioa harago doala.
Eta horrek esan nahi du, beharrei erantzun, pertsonen behar hoiei erantzun, eta ez bakarrik enpleguaren funtzioei etorkizuna eskaini, karrera planak, eta zaila da ziurgabetasun garraietan egitea, baina guk geuk eraikitzen dugu mundua. Ez da munduak gu eraikitzen gaituena. Eta, beraz, asmoa izanik, gure ekarpena eginez, eta azken puntu bat, hau da, aitortza behar dugu, eta pertsonen balorazioa. Nik uste dut hori ez dagoela zertan azaldu. Diseina ditzagun prozesuak, zientziak erakusten digun moduan, eta gizakia automugatua baldin bada, autonomia, margina eman bertzaio, izan behar du, sentitu behar du erabilgarria dela, arrakasta sentipena dute zure langileek, eta asmo bat eman behar diozu harago. Handik harago, benetan pieza bat fabrikatzen duzu, edo zure piezak zerbait konpontzen du. Hori da, galdera. Eta amaitzeko, lidergo bat behar dugu, lidera izatea eragin izatea da. Eta nola eragiten da jendearengan? Zerbitzuarekin, liderrak, gu nahiko genuken liderra, da egunero jaikitzen denako ezeko 8:00, sartzen da bulegoan edo tailerrean, eta paradigma bat du buruan. Nola egin dezaket nire jendeak hobeto funtsiona dezan. Hori da liderra izatea. Es cierto que el talento, y esta es la última... Talentua eta hau da azkenekoa, bidaia ziurgabea da. Baina zein ez da, hau da azkenekoa. Nik baino asko zerbizkorragoa zen pertsona batek hauxe esan zuen. Behin esan zuen, erokeria da gauza bera egitea behin eta berriz eta emaitza desberdinak itxertea. Hasi behar dugu gauzak desberdinak egiten. Baina beste arazo bat ere badugu eta pertsona berak esan zuen. Ezin ditugu gure arazoak ebatzi pentsamendu berberarekin sortzen ditugunean. Beraz, pentsamolde aldatu beharko dugu. Pentsamolde aldatzen badugu, mundu aldatuko dugu. Eta ni horretara apuntatu egiten naiz.